errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Nora, norantz, noraino eta norako adlatiboak dira. Nora adlatiboa da. Norantz hurbiltze adlatiboa. Noraino muga adlatiboa. Eta norako adlatibo destinatiboa. Esan nahiari dagokionez, nora, norantz eta noraino, norengana, norenganantz eta norenganaino kasuen baliokideak dira. Baina norengana, norenganantz eta norenganaino ez bezala, nora, norantz eta noraino bizi gabeekin erabiltzen dira. Iturrira noa. Nerea iturrira doa. Nereak iturrirako bidea hartu du. Nerea iturrirantz doa. Nerea iturriraino iritsi da. Bi kasu hauek ere nahikoa antzekoak dira. Ikus dezagun zertan bereizten diren. Norentzat noren kasuti dator. Jabetza adierazten du beraz eta eskuarki bizidunekin erabiltzen da. Norako kasuaren azpian non kasua dago. Lekua adierazten du beraz. Poligrafo hauek zuentza dira. Guretzat zer bera da? Aurrezki kutxan izan naiz eta hiru poligrafo eman dizkidate. Eskerrik asko, Mikel. Fakultaterako primeran entorriko zait. Niri ere bai. Guk ere badaukagu opari bat zuretzat, Mikel. Ha, bai, ez dizu ezin esten. Amantal hori zuretzat, sukalderako. Har. Poligrafo hauek zuentza dira. Eskerrik asko, Mikel. Fakultaterako primeran entorriko zait. Amantal hori zuretzat, sukalderako. Kaixo, Laztana, oraingoan ez duzu asmatu, kalera joan naiz horregatik enago etxean, saiatu geroxeago edo utzi mezua seinalea entzun eta gero. Nerea, Nerea, badakit etxean zaudela, hartu telefonoa, ez izan tuntuna. Oiane, zer nahi duzu? Eguardiko amabiak dira, gainera gaur larun bata da. Nerea, Nerea, Maik jagertu da dator. Gaur gauean intxaurrondope aretoan joko du. Nerea, Mike, wow, demasa izango da. Mikeli deituko diot eta sarrerak erostera noa. Nora zoazela? Nor datorrela? Oiane, hitz egin poliki, zer izango da demasa? Ai, Nerea, entzun, Mike jagertudak joko du gaur gauean. Orain, parkean nago eta antzokirantz noa sarrerak erostera. Antzokira. Une honetan, Buztinzuri kalerantz noa. Buztinzuri zeharkatuta, etorbideraino joango naiz zuzen. Handik eskuinera hartuko dut antzokirantz. Beraz, zure etxeko atariti pasako naiz. Nahi alduzu nirekin etorri. Antzokira orain? Ez dakit, hobe lo gehiago egiten badut. Arratsaldean ikusiko dugu elkar.
Ze esango dizuet? Niri ez zait hainbeste gustatu. Nik ere gehiago espero nuen. Indar handiagoa, martxa azkarragoa, ez dakit, gehiago. Nahikoa hotz utzi nau. Antzokiraino joan eta gero. Bai, zerbait falta izan zaio. Konpaktuan demasa da, baina zuzenean, ba, gatzik gabekoa. Hainbeste ordainduta gero. Puxikak bezala ustu. Ahaztu takitxo. Mendira joan bagina hobe. Bueno, ez atera gauzak bere honetik. Kontzertua ez da izan beste munduko, baina bero gongara behintzat. Mendian sekulako gotza egingo zuen.